Aurrera. Kaixo, Iñaki, zer moduz? Naiz ezertarako gauza sentitzen. Zer da hori? Nola zaude gaur? Hobeto zaude, ezta? Zer daukazu? Zer da aurpegi hori? Iñaki? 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 Nola zaude? Zer daukazu? Ez zaude ondo? Ondo, gaizki. Berdin du. Zer da Nik hori? ez dut ezertarako balio. Mesedez, Iñaki. Iñaki, mírame. Mírame. Gauza bat proposatuko dizut. Eta gero zuk esango didazu zer iruditzen zaizun. Bai? Zurekin paseotxo bat ematera etorri naiz. Badakizu hobeto zaudela, ezta? Eta hanketan indarra berriro hartu behar duzula, ezta? Nora joan nahi zenuke? Kalera joan gaitezke. Kanpoan ez da giro. Bueno, eguraldiak tristetu zaitu. Bai, arrazoia duzu. Ere tristetzen nago eguraldi honek. Baina agian ez dugu behar kaleratera, Kafetegira joan gaitezke. Kafetegira hobeto. A ber, zurekin geratzen banaiz denbora pixka bat etorriko zinake? Rafael ikusi dut kafetegian. Nahi baduzu berarekin ere ezer gaitezke? Zer remedio? Banga, joango gara. Venga, medikoak esan zizun, ondo egingo duzula ibiltzea pixka bat, Ondo da. Baina, kuanta etorri, Oso ondo. Ados. Bai, ados. Oso ondo.